Azkenengo urtetan atzerakada nabarmena izan dugu herri honetan, bueno, eskualde honetan, bai Igorren, bai Diman, eta hori datuek adierazten dute, baina gure egunerokoan ere hori somatzen genuen. Naiz eta hizkuntza ezagutu, gure arazoa da erabilera. Egunerokoan ez dugula erabiltzen. Eta eskualde oso euskalduna izan da, arratia beti, jente asko ona euskara aurkitzen etorri da, eta gaur egun ez du aurkitzen. Ez? Eta horretara etorri, eta nabarmenki egunerokoan aisialdian, kalean, eta guk entzuten dugu, ez da entzuten lehen beste. Eta ez da izan urte luzen ondorioz gertatuko beherakada bat. Izan da oso urte gutxian galera nabarmena izan da. Eragin behar da arlo eta esparru guztietatik. Kontzientziazioan eragin behar da, baina hizkuntza politikak askoz be eraginkorragoak izan behar dute. Ezin dute azaleko hizkuntza politikak izan. Guk ikusten duguna da aisialdian gazteek eta umeek ez daukatela aukerarik sinema euskeraz izateko, ez orain plataformak bogan ditugun honetan ez daukate aukerarik euren pelikulak edo euren film nahi duten film hori euskeraz ikusteko. Hor ere eragin behar da, ze horrek azkenean egunerokoan eragin zuzena dauka. Ez badugu guk euskera entzuten, ez badaukagu eredurik, ez badaukagu referenterik, azkenean baztertu egiten dugu, eta gero hori barriro ekartzea norberaren gana oso gatsa da. Orduan, hor edo adarretatik hartzen diogu zezenari, edo bestela galtzear daukagun hizkuntza da. Eta arratian nabarmen gertatu da hori. Ez dut esango beste leku batzutan berreskuratzen dabe izen egin gu galtzen gabiltza, eta arnazgunerik ez baldin badago, galduta gaude. Hemen euskera soli egiten da, bizi egiten da, euskera zulertzen dugu mundua, horrela hasi gara, gure inguruarekin bat, eta arnazguneak bere biziko garrantzia daukate. Gero beste zonalde batzuk eskualduntzeko ere.